Kaixo eta onkixin, magazinera hemen gaude, bertze hortziral batez gaur azaroaren 18 da Euskaraldiaren hasiera, nik ez dut txapa, baina gero hartuko dut, hau bizi, seguro. Eta gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin, Lur Albizu, Nafarroko sortuko arduradunarekin egonen gara, izan ere Irazar Fundazioak, bere Iparrorratza liburu bilduman bertze bi ale atera ditu, bi liburu berri, lehenik eta behin, barbaroak eta zibilizatuak eta bertzaldetik gurea ere bada. Desira, boterea, epika, bi liburu horiek atera dituzte, eta bigarren liburu honetan, parte hartu du zehazki Lur Albizuk, berek idatzi du, eta guzti horretaz solasteko eta politikaz beraz solasteko, berarekin izanen dugu hizketalditxo aski interesgarri bat, bigarren elkarrizketan berriz, Bakarne, Atxokarrorekin egonen gara, bera Iruñerriko mankomunitateko langilea da, eta iko zaitez bila besara kanpaina abiatu dute, zehazki garraio publikoaren erabilera sustatzeko. Hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Hasteko, efemerideak. Azaroaren 18 zen 1809 Manuel Blanco Romasanta, el hombre lobo de Allariz, deitutako psikopata kriminala jaio zen. Eta 1962an Kirk Hammett, estatubatuar gitarrista eta Metallica heavy metal taldeko kidea jaio zen. 1976ko azaroaren 18an, Espainiako gorteek erreforma politikorako legea onartu zuten, demokraziarantzko bidea hasiz. Eta 1983an, Espainian Ley de Seguridad Ciudadana delakoa inkonstituzionala zela erabaki zuten, eta honek Jose Luis Corcuera barne ministroaren dimisioa eragin zuen. Gaurko agenda kulturala. Gaur hortzirala kuriosexatzen 6 eta 12 urte bitarteko haurren guraso eta erreferenteentzako hezkuntzarako tresnak lortzeko formakuntza teoriko-praktikoa Antsoaingo liburutegian Bortzetan. Baitere, bidea da borroka Beñat eta Unai Gaztelumendiren komikeren aurkezpena Laban atxaldeko 7etan. Eta dantza bizi eta kantu prest, Biltokiren 20. urteurrenaren eta Iruñea taldearen 50. ospakizuna, baita Euskaraldiaren hasiera, ospatuko dira, 7:30 aitzinera, Txantreako Biltokitik. Eta Zutagar musika taldearen ibilbidea Sua komikian biltzen da, eta Aitor Gorosabelen kontzertu akustikoaren bitartez kontatuko da, atxaldeko 8etan Binkulo etxean. Bihar larun batean, Karrika dantza zentral Antzokian goizeko 12 aitzinera, Nafarroko dantzarien biltzarrak antolatua. Aurkitu gabeko altxorra zirika-zirikusen eskutik, Atarrabiako etxe bizitzan 7:30. Eta lehendakari gaia antzerki komedia, Uharteko kulturretxean 7:30. Eta Horma, musika elektronikoari buruzko jardunaldien lehen edizioa azaroaren 19an, 25 eta 26an ospatuko da Baluarten eta Planetarioan. Akitzeko igandean, hauntz gazta egiteko tailerra Laban, Eko Jaondaren eskutik, Josean Iturraldek bideratua, 11etan. Eta igandeak mantapean, Laba, sarearen zinema zikloaren barruan, Oskar Alegria zinemagilea forever bere film kutxunaz mintzatuko da. Eta iganderekin akitzeko Neomak taldearen kontzertua eskainiko du Berriozarko entzunaretoan atxaldeko 7:30. Gaurkotasunari errepasoa egunkarien azalen bitartez. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, Berri zentralean, Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak konstituzio kontraetas... gaur nola nagoen txabal. Diario de Notiziaseko lerroburu nagusian, Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak konstituzio kontrakotasuneko arazo bat planteatu du, hezkuntza bereziko ikastetxeak ituntzea debekatzen duen arauaren inguruan. Bertze berri batean berriz, Jaime Gallego Kullere, mediku sarituaren hitzak, 1978an iktusa ezen tratatua, 80ko hamarkadan medikuen borondatearen araberekoa da, eta orain sendatu egiten da. Eta azkenik Irulegiko eskua aurkitu zuen taldearen inguruko berri bat.
Diario de Navarran berriz, foru administrazioko plantillaren 153 behin-behinekoa da oraindik. Komtosek kezkagarritzat jo du 17.000 pertsonari eragiten dien egoera. Argazkian 2 aldamio gorputz kendu dituzte eta horri esker gailikoa berritu dute. Izenburuan, gailiko itzuli da. San Zernin dorreak zaharberritzeko lanak gertatu dira, baina aldamioa kentzeak haize orratz ezaguna berrezartzea ahalbidetu du eta horrekin batera irudi tradizionala ere bai. Gailikoa joan den ekainaren 3an erretiratu zen lehenengo aldiz. Berri gehiagotan EH Bilduk Madrilen negoziatzen du PSOErekin Nafarroarentzako zergen kudeaketa, baitere 4 Vientoseko harrapaketaren gidariak 3,7 milioi ordaindu beharko ditu. Bikoteak gidabaimenik gabeko gazte batek harrapatuta eta drogatuta ondorio larriak ditu. Eta azkenik Garamendiren hitzak. Nafarroak alderantziz erabiltzen du bere autonomia fiskala. Eta Gara egunkarian foru ogasunek beste 4 zerga kudeatuko dituzte. EH Bilduk aldarrikatu du Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroak eskumen osoa dautela bankuei eta argindar enpresei etorkizunean ezarriko zaizkien zerga kudeatzeko. Lakoa gauza bera egiten du EAErako beste 2 kargarekin. Argazkean Euskaraldiko txapa bat ikusten da eta izenburuan abian da Euskaraldia, motivazioz gainezka. Berri gehiago, giza eskubideetan aditua den abokatu baten hitzak, ez dut torturaren portzentairik ikusi sekula Euskal Herrian bezala. Eta Berri egunkarian, hasita hitzez ekiteko garaia, martxan da 3. Euskaraldia abenduaren 2 arte. 8 hiriburutan aurkezpen jendetsuak egin dituzte. Hizkuntza ohiturak aldatzeko pauso gehiago ematea da helburuetako bat. Bertze argazki batean Anari ageri da eta izenburuan Gari eta Goroldiozko, Anariren lehen liburua. Baitere Matxin Aiestaranen hitzak hurbildu besterik ez gara egin irulegik kontatzen duen horretara. Berri gehiagotan PP eta Ciudadanosi egindako eskaintzarengatik hezkuntza ituna hautsi izana ukatu du Jaurlaritzak. Eta azkeneko berri batean, Ukrainako zerealak esportatzeko ituna bertze 4 hilabetez luzatu dute Kiebek, Moskuk eta Nazio Batuen erakundeak. Akitzeko Euskal Herria Irratiko berriak, administrazioko behin-behinekotasuna gehiegizko eta kezkagarria da kontuen ganbararen iritziz. Kontuen ganbarak 2021eko kontu orokorrei buruzko txostena argitaratu du. Aurreko emaitza, aurrezkia eta zorra hobetu direla jaso dute. Eta Tamara Angulo labeko kideren hitzak, patronalak proposatutakoa ez da nahikoa. Azkenik, Herrigorak jaso du aurtengo CEPAEN saria, produktu ekologikoena. Asteburuko eguraldia. Gaur hortzirala giroa hotza izango da eta Kantauri isurialdean euritsua. Ipar partean goizetik egingo du euria, kostaldean batez ere. Arratsaldean zaparradak mardulagoak izanen dira, Gipuzkoa ekialdean bereziki eta trumoitsuak ere izan daitezke. Hegoaldean euria urriagoa izanen da eta ez da arratsalde gau partera arte iritsiko. Bertzetik, temperaturaren jaitsiera azpimarratu behar dugu. Maximoak 14 graduren bueltan geldituko dira eta mendebal eta ipar-mendebaldeko haize biziak hotz sentsazioa areagotu egingo du. Baliteke gainera egunaren amaieran elur kuota 1300 metrotara jeistea. Eta bihar larun batean giro hotz eta euritsuak jarraipena izanen du. Euria bereziki goizean eginen du eta berriro ere Gipuzkoa ekialdean gogotik eginen du, bertan etengabe egin dezake. Horrez gain, temperatura bertze koxka bat jaitsiko da, barnealdean maximoak 9-11 gradu ingurukoak izanen dira, eta kostaldean 12 graduren bueltan geldituko dira eta goizaldean elur kota 1200 metrora jaits daiteke. Gero, egunak aurrera egin ahala, igoz joango da eta 1400 metrotik gora egongo da. Ipar mendebaldeko haizea goizean zakar ibiliko da, gauean hego mendebaldera egingo du eta indarra galduko du. Azkenik igandean bertze fronte bat iritsiko da eta giroa euritsua izanen da. Euria batez ere egunaren lehenengo zatian egingo du eta bereziki eta bertze egun batez euri gehien ipar partean bilatuko dira. Atxalde gauean atertzera eginen du eta naiz eta eguna goibela eta euritsua izango den, temperatura maximoak 2 gradu igoko dira. Goizaldean hego mendebaldeko haizea ibiliko da eta goizean mendebal edo ipar mendebaldera eginen du. Indartu egingo da eta haizeguneetan gogor joko du.
eta Arroxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben. Lehen erran dugun bezala, gaurkoan ere liburu bat izanen dugu eskuartean, baina gaurkoan gainera liburu serio bat, ez artea eta gauza horiek, baizik eta politika arituko gara gaurkoan, izan ere, Iratzar Fundazioaren Iparrorratza bilduman bi ale gehiago ditugu, orain, bi ale gehiago bilduma honetarako, eta, bi liburu horietako batean parte hartu duen Lur Albizu Nafarroako sortuko arduradunarekin egonen gara, eta bi liburu hauek zehazki Barbaroak eta Zibilizatuak, hori bat, eta bertzaldetik gureak ere badira, hori xen bigarrena, justo honetan parte hartu du, Lurrek hemen txenduguna, atxaldeon Lur. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Bi liburu atera dituzue, zuk eskuartean duzu, hain zuzen ez zuk parte hartu duzun hori, baina lehenik hasiko naiz bertzearen inguruan, Barbaroak eta Zibilizatuak Euskal Gatazkaren eskuliburu materialista. Kasi nada. Ibai Atutxa Ordeñanak idatzitakoa, eta bertan nola sinopsia irakurri izan dudana, hor erraten du zerbait, nola Euskaldunen basakeria edo basatze prozesuaren inguruan solasten dena. Konta iguzu, zer kontatzen demen gutxi gora bera? Bai, horrela orokorrean eta spoiler handirik egin gabe, eta gainera Ibai Atutxak ere asko esplikatzen duelako, eta nik ere ez duelako parte hartu prozesu horretan. Bai, Ibaik egiten duela, Euskal Herriaren eta Euskaldunaren figura nola joan den aldatzen edo barbaro bezala nola eraiki den irudi hori denboran zehar, eta Euskal Herriaren inguruan ere egiten du irakurketa bat, azpitituluan esaten du, Euskal Gatazken eskuliburu materialista. Hor hartzen ditu teoria dekoloniala eta teoria transfeminista, da bizkat Euskal Herriaren Euskaldunaren inguruko ze irudi sortu den eta nondik egiten du irakurketa bat oso interesgarrian, ere ustez, lau barbarizazioz hitz egiten du, lau barbarizazio desberdinez, eta hori teoria berri horiek, edo teoria horiek egiten duten ekarpen politikotik egiten du Euskal Herriaren irakurketa bat eta Euskaldunaren irakurketa bat oso interesgarria. Eta ez naiz ausartzen askoz gehiago esatera, baina oso liburu interesgarrian edo ustez Euskal Herria eta nazioaren eraikuntza horretaz ere eztabaidatzeko. Eta segurazki ere bi liburuen artean komunean hori dago, nazioa, abertzaletasuna, Euskal Herria nondik eraikitzen den, nondik eraiki nahi dugun, eta hor nire ustez oso ekarpen polita egiten du Ibaik. Claro, pentsatzen dut nola baitere igual tiro joango direla, Barbaroak eta Zibilizatuak beraz, akaso, ego globalean, Latinoamerikan izan ziren prozesu horiek, non haiek, retratatzen dire, bertzea bezala, alteritatea, barbaroak bezala, ezin zibilizatuak, eta alako zerbait ere gertatu dela nonbait Euskaldunekin, alako zerbait, ezta? Bai, eta horre garai desberdinetan ere kokatzen du, Euskaldun terrorista, Euskaldun barbaroaren inguruan ze irudi egin denoen arte, eta gainera, talkan nolabait zibilizazioarekin, zibilizatuarekin, eta nik uste justo aste hauetan ere Irulegiko eskuaren horrekin ere badaudela beste batzuk, ez hain barbare, ez hain zibilizatu, badagoela irakurketa bat oso interesgarria, eta bai, dekolonialitatearen ekarpen horiek hartze ditu eta transfeminismoarenak ere bai, nik uste oso joste polita egin duela Ibaik. Marxismoa, transfeminismoa eta herri jasotzaileak, ez? Pixkanetarik. Melanx bat nazio ardatzaren inguruan. Hortxen liburua, aipatu dugun lehenbizikoa, Iparrorratza bilduma honetakoa, Barbaroak eta Zibilizatuak, Euskal Gatazkaren eskuliburu materialista barkatu. Interesgarria, seguro, behintzat buruari eragiteko ideia aparrastada bat, eta bigarrena, justo zuk Lur Albizu eta Eraitz Saezde Egilazek egin duzuen, liburua, gureak ere badira, desira, boterea eta epika. Hauxen, justo eskuartean duzun liburu aski ederra hau, desirarekin ja jokatu duzu hortik pentsatzen dut estetika aski ederra horrekin. Gureak ere badira, zer lapurtu digute? Hau da, desira, boterea, epika, horiek ere gureak dira? Bai, egiten dugu nolabaiteko ibilbide bat, egia da, Eraitz eta biok duela hilabeteak eta urteak
hasi ginela asko hitz egiten, gustatzen zaigulako asko eztabaidatzen, eta gure artean ere ezin egon oso konpartitu batzuk, edo zalantza oso konpartitu batzuk genituela politikagintzaren inguruan, militantziaren inguruan, eta bai sintesia nolabait ez, bada ez. Gureak ere badira, desira, boterea eta epika, hiru ardatz nagusi horietan bai iruditzen zaigulako nahi genuela horietaz hitz egin, ardatz oso garrantzitsuak iruditzen zaizkigulako politikan eta bizitzan orokorrean, eta horietaz hitz egin nahi genuelako beste buelta bat eman, ideia batzuk eman, probablemente, ez, hausnarketa batzutarako, eta ibilbide bat egin liburu honekin. Nik uste gureak ere badira hori badela, ez, modu bat esateko hiru ardatz horietan guk ere badugula zer esana eta zer egina, ez? Bai, boterearen edo zentroaren disputa horretan edo lehia horretan, hau oso orokorrean. Claro, pentsatzen dut orain entzuten da, ez, noizbehinka analisi politikoetan eta pixket kapitalismoak, ultraeskuinak eta pixket hartu duela justo epika hori, ez? Eta nolabait ere relato transgresorena hortik etortzen dela, ez? Ultraeskuina dela hemen, politikoki ez dena zuzena, apurtzailea, ez? Gu gara askatasunaren aldekoak eta bar, ez? Eta pentsatzen dut hortik egin duzuela aldarrikapen hau, aizue, hau gurea ere bada, ezta? Bai, egia da guk egite ditugun hausnarketak direla gehiago igual emantzipazio mugimenduen edo ezkerreko mugimenduen tan dauden ideia batzuen inguruan, hau da, desira adibidez, ez? Desirari ez diogu ematen pisu espezifiko bat eta ezkerrean ere arrazionaltasuna eta ideia abstraktuen mundua, ez? Arrazoiarena beti izan da oso importantea edo balioa eman zaiona, baina aldi berean esaten dugu, baina ezkerreko mugimenduek eta emantzipazio mugimenduek, askapen mugimenduek desira izan dute erdigunean. Oso esplizituki ez bazen ere, ez? Eta afektu pila bat mobilizatu dituzte, bestela oso zaila da zenbat milaka pertsona egon diren azken hamarkadatan, berdin zait euskara ikasten, berdin zait ikastolak sortzen edo berdin zait beren bizitzaren parte oso handi bat ematen eraldaketa sozialari, ez? Eta ultraeskuinaren eta erreakzioaren horretan bai iruditzen zait dagoela bai aldaketa edo gutxienez transgresioaren, ez, edo politikoki zuzena ez denaren munduan ibiltzen direnak, nire ustez transgresioa ez da bere horretan eraldatzailea. Izan daiteke eskuinekoa edo erreakzionarioa ere, eta egia da ez garela hainbeste sartu mundu horretan, igual erreakzioarekin pixka bat bai, baina bai iruditzen zait oso galdera interesgarria. Nolabait esaten dugu desira hori eta kanalizatzaile politiko horiek, epika hori, badirela gureak, eta izan daitezkela beste iruditegi batzuetatik sortuak. Epika zer da, ez? Zer da, beti da handinaia, beti da epikaz hitz egiten dugunan Euskal Herrian zer etortzen zaigu buruta, ez? Da iragan oso mitiko bat, igual, nostalgian edortzen gara askotan, mobilizazio oso handiak, indarra, maskulinoa izan daiteke ere bai, iluna, ez? Indar handia erakusten duena beti, eta guk esaten dugu, bueno, epika izan daitekeela ere egunerokoari askoz lotuagoa, militantziari askoz lotuagoa, eraikitzen diren gauzei askoz lotuagoa, ez? Igual orain ematen du oso inusentea dela esatea, baina zenbat ikastola sortu ziren 70. hamarkadan, edo bueno, duela hamarkada batzuk prozesu horiek, udal ikastolen aldeko borroka hori Iruñerrian adibidez, ez da epikoa. Eta ez dugu lotzen epikarekin, ez? Edo mugimendu feministak orain azken urteetan egin dituen greba feministak eta ez dira epikoak, guk erabakitzen dugu zer den epika, ez? Eta zeri ematen diogun balio hori, pixkat alde horretatik. Eta hala ere, sortzen dit zalantza lur, zeren zuk erran zu, hori ez da epikoa? Karo, agian ez da epikoa. Hau da, gauza da igual, ez? Pentsatzea beharrezkoak direla, ez? Eta feminismoak erakutsi digun bezala, ez? Hor lan invisibilizatu guzti horik ikusten ez direnak, ez? Egunerokotasunen egiten direnak. Eta egiazki, egiten dutenak funtzionatzea jendartea eta guzti hori, ezta? Baina, hain zuzen ere ez dira hain epikoak. Eta justo epikak ez batzutan badirudi behar ditula bertze elementu batzuk, eroi bat, ez? Egitena, zer, egun bateko zerbait, ez? Arratsalde bat, bueno, sartzen gara hor, ez? Nola erraten dau, Palacio de Invierno. Neguko jauregian eta hor konkistatzen dugu, ez? Esker, karo, epika, ez dakit, astearte batean egiten alda epika, lur. Nire ustez bai. Bai, nire ustez da bestela epikari ematen diogula bakarrik irudi bat eta orduan ezin dugula erabili, nolabait, ez? Hori, neguko jauregia adibidez, ez? Neguko jauregia hartzea izan daiteke epikoa,
epika horren bueltan, violentzia asko ere egon daiteke, epika guztien bueltan ere bai, ez? Mundu aldatzen duzun heinean. Baina eguneroko hori eta batzutan gauzak aldatzen dira, edo gauzak aldatzen direla uste dugu oso gauza, hori, neguko jauregiaren irudiarekin, ez? Baina ze prozesu egite ditugu jauregira iristeko, zenbat kasualitateren bidez batean sortzen ditugu gauza berriak edo bueno, azken urteetan eta aurrekoan ere eraitzekin hitz egiten, ez? Bere garaian adibidez 2014aren bueltan gaueko manifak sortu zirenean Euskal Herrian eta uste dut liburuan ez dugula hitz egiten horretaz. Hori bada batean, ez? Indar bat, egia da iluna dela eta beltza izan daitekeela, baina bai indar bat emakume pila batenak anonimoa nolabait, ez? Kolektiboari ematen diotena indarra. Eta guretzako, gure gorputza guzti zeharkatuta doa epika batetik horrez, eta gainera sortzen da eztabaida bat, bere garaian gatazka batzuk beste jende batekin. Bueno, epika da, ustez, mundua aldatzeko modu bat, baina segun eta ze ikuspegitatik ikusten duzun ere bai, ez? Ni ez nago ados irakurketa batzuekin, ez? Epika da, Euskal Herrian, Euskal gatazka batez hitz egitea eta modu batera hitz egitea. Da, presoez hitz egitea, bai. Eta askoz gehiago da epika hori ere bai, eta gainera aurreko epika hori ere balioak kendu gabe, epika horri. Guk esaten duguna da, ostia, guztia izan daitekeela nolabait, guztia izan daitekeela epikoa. Segun eta ze balio ematen diogun eta zer erabakitzen dugun izatea epika, ez? Eta horrekin lotuta ere hitz egiten dugu utopiaz, eta utopia imperfektu ez. Igual utopia klasikoa da, ez? Sozialismoa, komunismoa, ez? Iritsiko gara paradisu batera, eta Julen Goikoetxeak ere askotan esaten du azken aldian, paradisu bat, eta hor ez da egongo botere harremanik, ez da egongo klase sozialik, bueno, teoria bakoitzak badu berea. Eta guk esaten duguna da, igual utopia hori askoz imperfektuagoa dela, eta bidearekin askoz zerikusi gehiago daukala, edo ideia bat jartzen dugu, ez, luxuzko pobrezia. Ez zeri ematen diogu balioa, ez? Ez da bakarrik kentzea, ez edo redistribuzio oso bat izatea, hitz egingo dugu erentzi, ez ondasunez, ez, banaketa horretaz guztiaz. Utopia imperfektua, ideia interesgarria, ez dakita indesiragarria den, justo. Hortzen dago tentsio puntu hori desiraren eta egin daitekenaren edo izaten aldenaren artean. Desirara pixket itzulita, Lur, karo, nik ikasi dut filosofian, nire erakutsi zidaten, argudio onak eta arrazionalak direla, ez, garrantzitsuak eta politika izan beharko lukeela argudio arrazionalen espazioa, ez, eta pentsatzen dut orduen handizek kritikatuko dizuetela. Aizu, baina hori da politikaren degenerazio bat, hau da, politikan izan beharko ginen jarri hemen, eta argudio onak bota, zientifikoak, datuak, eta bar. Eta zuek aldiz aldarrikatzen duzu desira. Norbaitek horri seguraski kritikatuko du, edo... Bai, eta horre hasten gara ez, nolabait dikotomiei pixua kentzen. Bueno, antolatu digute burua horrela, eta gure gizartean, ez? Edo emakumea edo gizona, edo txuri edo beltz, edo... horretan antolatu digute burua, arrazionala, emozionala, ez? Eta politikan ere, bizitzan bezala, badago zeri ematen zaion balioa, zeri ez, eta gure ustez biak dira uztargarriak. Hau da, ideia bat izan daiteke munduko ideiarik onena, eta ez, gainera, objetiboki, errealistaki, materialista, ez, materialki nolabait, ideiarik onena, baina horrek ez du zertan ez afekturik mobilizatu, ez eraldaketa ekarri, ez jendea konbentzitu. Hau da, nik daukat munduko ideiarik onena, baina ez bazaitut konbentzitzen, eta horretarako bide bat egiten oso zaila da hori mobilizatzea, ez, ideia hori. Orduan, guk esaten dugu, desira bada palanka oso potente bat eraldaketa sozialerako. Eta eman behar zaio daukan balio hori, ez bakarrik desira kanalizatzaile bezala, bai? Ideien munduan ere, badago, ez dakit nola esan, ez, arrazionaltasunari, eta gainera apurtu nahi izanik, pixka bat arrazionaltasuna eta emozioa, eta dena dago batera, ez, iruditzen zaigu oso zaila dela, zer da arrazoia, eta zergatik da arrazoia, eta ze neurgailu ematen zaio horri, ez, eta iruditzen zaigu biak direla kanalizatzaile oso potenteak, eta hitz egiten dugu ere, hori, politikan afektuek nola mobilizatzen duten. Hau da, Euskal Herria independiente bat proiektu politiko onena dela esateak, ez du zertan ondokoa konbentzitu, hori objektiboki onena izango balitz ere, ez? Edo bada ere, ez dakit, baina zer egiten dugu horretarako, eta aldi berean, esango nuke, emantzipazio mugimendu guztiek dutela emozio pila bat tartean, ez? Eta horri esker mobilizatzen dela jendea ere, bai,
Inkontziente edo kontzienteki, biak izan daitezke. Adibidez, komunismoan haunditzetan, kritikatu izan dira olako posturaka desira erabiltzen duzu, baina justo sozialismoa da, desiraren erabilera arras efiziente eta on baten paradigma politiko bat, erabiltzen dute hor dikotomia, burgesia, hau, utopiaren ideia, eta banderak eta epikak ikurrak, kantak, orduen, mugimendu honek bera, pixket autodefinitzen duela sozialismo zientifikoa beti ikuspuntua razional horretatik eta baduena, baina aldi berean, bere komponente importante bat izan da, hau, justo desiraren, epikaren ere. Eta nire ustez desira estrategia bezala, kasi, ez hainbeste guk sentitzen duguna, bai, desirak, eraikiak diren heinean eta badute parte bat, ez? Ikasi edo irakatsi diguten horretatik, eta beraz esaten dugu, desira batzuk eraiki baldin badizkigute, erregimen heterosexuala, imaginate, ez? Eta egitura sozial bezala guk desiratzen dugu, eta emakume bezala desiratzen dugu boterea ez dugula maite, emakume bezala, ez? Eziak izan gara estruktura sozial batean parte hartzeko, bikote bat izateko, familia bat erreproduzitzeko, eta horiek badira desira eraikiak, ez? Eta guk esaten dugu, desiren mugimendu hori edo desira berriak eraikitze hori badela egitura sozialak aldatzeko modu bat ere. Bai, hori da pixka bat laburpena, esango nuke. Pixka xaxatzea batik Lur, ezkerreko populismoa aldarrikatu behar dugu? Ez dakit ezkerreko populismoa, ez naiz ausartzen. Oda trampa. Ez naiz ausartzen. Guk esaten duguna da desirari eman behar diola balio bat. Eta igual esplizitua ez bada ere, baina bai afektuen mobilizazio hori badela oso garrantzitsua eta noski izan dezakela populismoaren parte bat, ez? Hegemoniak eraikitzeko ze antagonismo eraikitze ditugu, ez? Hori ere bada emozio batzuk mobilizatzea, artikulazio batzuk bilatzea, bai izan dezake pixka denetarik, bai. Lur, epikaz ari ginen solasean, epikan leheno aipatu dugu nola epikaren zati bat lapurtu duen diskurso horiek, ez? Segurazki ultraeskuinekoa, kapitalistak. Akaso hori da polo bat, baina bertze polo bat, ez? Da, segurazki distopiaren ideia, ez? Oda, epikarik ez dagoela, beti botatzen dute esaldia gerora begiratuz ilun baitago dena, dela txilmafiaren, ez? Esaldi hori, eta segurazki, dela retratu bat edo reflejo bat, ez? Jende handitzen sentitze batena, ez? Orduan, bi polo horien artean, nola sortzen aldugu epika, azpiko jendeak momentu honetan 2022an ilun dagoela, geroa, ze epika dugu? Horre distopiez eta, pixka bat egon ginen begiratzen Martorellek egin zuen duela gutxi liburu bat, gehiago egiten du telesaien eta fikzioaren ibilbide bat, eta berak esaten du distopia orain modan dagoela, edo fikzio pila batean agertzen zaigula, ez kasi errealitate bezala, eta utopiak agertzen direnean ere, horiek direla utopia fallidoak nolabait, ez? Funtzionatzen ez dutenak, orduan mundua badoa amaiera batera, eta justo epikaren, epika edo, ez da ezer amaitu kapituluaren hasieran hitz egiten dugu, ez? Zombiak eta adarbakarrak, apokalipsiaz. Karo, guk ere emantzipazio mugimendu bezala erabaki behar dugu. Apokalipsiaren aurrean zer egin, hori ere badelako ideia bat, ez? Egia izan daitekeena, baina guk esaten dugu, karo, horrek mobilizatzen ditu afektuak edo ez. Eta gaina kapitalismoak berak ere ez, sortzen ari da kapitalismoa bera sujetu batzuk oso zaurgarriak, oso prekarizatuak, etorkizuna ez dutenak ikusten eta etxipenaz ere hitz egiten dugu liburuaren hasieran, ez dakigulako zer gertatuko den, ez? Eta oso epe motzerako planak egiteak hasi ezinezko bilakatu zaigu, orduan apokalipsia eta distopia egunerokoan daude, ez? Eta sujetu zaurgarri prekarizatu horiek, osasun mentalaren fenomenoa esan behar nuen, baina ez, osasun mentalak ze pisu hartu duen azken hilabetena ez da kasualitatea, ez? Eta belaunaldi batzuk nola ari den kolpatzen, ez? Errealitate hori gure inguruan eta asko nabaritzen da hori, ez? Orduan, gure ustez, emantzipazio mugimenduen ardura bada nolabait. Gauza bat da, mundua oso gaizki joatea, ez? Eta gauza bat da, adibidez, krisi klimatikoak eta ekartzen dizkigun, edo ekarriko dizkigun ondorioak, krisi energetikoa, elikadura krisia, ze ondorio dituzten gugan. Baina beste gauza bat da, erabakitzea mundua bukatuko dela. Ze hori izan daiteke reakzionarioa ere, reakzionarioa ez dakit, edo etxipenari ematen dio bide, eta orduan ezkerreko militante bezala gure ardura
iruditzen zaigu badela, ez? Eta horregatik igual utopiak dira imperfektuak, eta igual, ez? Karo, ze gure ikuspegian zeruan zer daukagu, ze konsumitzen dugu, zenbat energia konsumitzen dugu egunerokoan, nolako etxeak izango ditugu, ez? Karo, orain esatea etxe batean biziko garela ez dakitzen bat heldu, ez dakitzen bat umerekin, eta beste harreman sozial batzuk eraikiko ditugula, eta kotxe bakarra izango dugula, zer da, distopikoa da, edo desira baten bidez eraikiko dugu, ez? Eta nire ustez munduaren amaiera hori ere bada ideia bat ez duena uzten mobilizatzen eta seguraski depresio orokor horretan ere lagundu dezakena. Horrela, bueno, guk problematizatzen ditugu kontuak eta gero norberak ere ikus dezala ze pentsatzen duen. Interesgarria hortzen ez, adar bakarra eta zombien artean, aber ze gauza ez mitologiko aurkitzen. Bai, guk, da pixka bat provokatzailea izenburu bezala, ez? Asko hitz egiten da apokalipsiaz eta munduaren amaieraz, eta guk esaten dugu, igual ez dela existitzen. Listo, ez dugu adar bakarrez eta zombi ez hitz egiten, baina bai, ez? Eta distopietan ze irudi ditugun, nola bukatuko den mundua, eta gure ustez galdera ezin da izan mundua nola bukatuko den, baizik eta zer egingo dugun, bueno, mundua edo giza espezia, zer egingo dugun horretarako, ze ideia berri produzitu behar ditugun, helduleku batzuk izateko bizitzan, ez? Jaio Herrerok erraten zuen, hain zuzen ere, hoixen, ez? Justen ditugula justo zuk erran duzuna, distopiak eta utopia fallidoak, ez? Eta beti bukaeran, hau da, funtzionatzen dutela edo katastrofea baino ez dagoela, ez? Epikarik, ez dagoela pelikularerik agertzen dena adibidez borroka klimatiko bat, edo asambleak, ez? Hori agertzen duten seriak eta dokumentalik ez daudela, beraz. Galdetu nahi nizun baitere, ezakit bertzen mito bat den edo ez, edo mantra bat edo ez, hain zuzen ere, zuek jorratzen duzu pixket desiren kontua, desirak mobilizatzeko, azkenan ari zarete pentsatzen jendartea berdela mugitu, ez? Eta ez dakit mantra bat den, jendartea desmobilizatuta dago, hau da, entzun dugu, handitzetan, pixket neoliberalismoaren, gau luzea erraten den horren ondotik, komunitateak hautsita daudela, gaztek ez dutela nahi parte hartu, eta ez dugula interesik politikan, ez dakit, hala ikusten duzu Lur? Nire ustez ez. Batetik, gazten ideiarekin iruditzen zait badela oso argudio esaldi erabilia estereotipatua, batetik, iruditzen zait importantea. Bestetik, pixu demografikoan ere zahartzen ari den herri bat gara, eta orduan pixu espezifikoa gazteena askoz txikiagoa da, eta hori errealitate bat da, eta horrela landu behar da, ez? Lagun batek esaten segun duela gutxi, eske duela 25 urte 10.000 gazte izan zitekezkenak, aurten 2.500 baldin badira, pixu berdina daukate, bai? Eta guretzat ja da, oso handia izan behar da guztia, hori. Eta gure ustez gazteak dira gizartearen ispilu, edo gara, ez dakit ja pluralean hitz egin behar dudan edo gu horretan dagoen, baina gizartearen ispilu dira eta isla dira, ez? Eta uste dute horre hitz egiten dugu, ez? Kritika egiten diren gizarte likidoa eta harreman likidoak, eta, hori ere erlatibizatzen dugu eta desmobilizazioarekin. Karo, asko aniztu da. Zenbat informazio jasotzen dugun, egunerokoan, eta hor azelerazioaz ere hitz egiten dugu lehenengo kapituluan, etxipenaz hitz egiten dugunean. Zenbat informazio daukagun, nola harremantzen garen sare sozialen bidez, ze beste mundu dauden hor. Nire ustez ere pentsatu beharko genuke komunikazioan, sare sozial berriak eraikitzen dira, komunitate berriak eraikitzen dira, eta badaude algoritmoak eta ze ikusten dugun eta ze kontsumitzen dugun bakoitzak oso espezifikoak dira, oso niaren bueltakoak, orduan batzutan informazioa ez da iristen, ez dugu kanal irekirik, ez? Gizarte osora iristeko esango nuke, eta iruditzen zait mobilizazioa anitzagoa dela, beste modu batera egiten dela, hau da, borroka gehiago daudela piztuta beste modu batekoak, berdin zaite, azken urteetan Nafarroan esango nuke, mugimendu antirrazista bere koordinadora berriarekin, eta, egin duela ibilbide bat, bauzu borroka feminista, baina baituzu lan gatazka pila bat piztuta eskualde desberdinetan. Badaude hor mugimendu asko, mugimendu ekologista ere bere aniztasun osoan eta proiektu pila baten aurka alde, ez? Nafarroan ere iruditzen zaite hori badela errealitate bat, Euskararen aldeko mugimendua. Euskararen aldeko mugimenduan ere, baduzu hildo mobilizatzaileago bat, baina badituzu ikastolak, baduzu agerraldia herri gora eta horren bueltan mugitzen ari den jende asko, korrikak ze mobilizazio eragiten dituen, orduan nire ustez aniztu dira, eta igual gehiago erabakitzen dugu nora joan, nora ez joan, eta azelerazio horren bueltan gero eta denbora gutxiago daukagulako.
Eta Marina Garcesek ere esaten du, ez dakit terminoa nola erabiltzen duen zehazki, baina informazio askoko garaian gaude, baina gero eta horrek eragiten diguna ez da jakintza gehiago, baizik eta kritikotasuna galtze bat, ez? Eta, bueno, bai iruditzen zaigu hori badela errealitate bat, edo, bueno, guk mahai gainean jartzen dugun ideia bat. Nire ustez, ez dago desmobilizatua eta gainera oso idealizatua dugu iraganean, Euskal Herrian egiten ziren edo egiten ez ziren beste mobilizazio batzuk. Egia da atomizatuago dagoela, nire ustez nik hori bai esango nuke. Bai, egia da hori erraten zuen filosofo eta analista honditzek erran dute, postmodernidadea deitu duten hori ez, relato handiak hori dira, eta zuk erraten zenuen ez, igual orduen denak orain ez gaude txalupa berdin batean, norantzko berdin batekin ez, eta denek, ez dakit, kamiseta eta bandera berdinarekin, baino, jende hori dago, proiektu gehiagotan, txikiagoak, hemenan, ez? Izaten aldu ere irakurketa, neoliberal bat horrek nolabait ere ez, proiektu individualagoa, gehiago a la karta. Bai, izan daiteke mas a la karta, edo izan daiteke orain arte lekua izan ez duten borroka batzuek badutela. Eta igual ez, karril zentral... Bai, la de Bernabé. Ez, karril supuestamente zentral horrek igual ez ziolako leku bate uzten horri, eta gainera nik ez nuke tragedia bezala biziko ere bai, ez? Iruditzen zait, berez borroka horiek badutela emantzipazioaren edo eraldaketaren bide komun bat, igual elkarlotzen ez badira ere plaza komun batean beti, ez? Baina bai dutela nire ustez ibilbide eraldatzaile bat, eta Euskal Herrian iruditzen zait horrek forma interesgarria duela, ez? Inkluso nazio pultsoen galera hori ere, irakurri daitekela modu desberdinetan, eta hori, segun zeri ematen diozun balioa, klaro, mitifikatzen baduzu aurretik ere egin izan duzuna, ekainaren 28 batekin ez du baliorik izango zuretzat, baina Iruñean hori, sexu eskapenaren aldeko borroka egun horretan, duela 7 urte, ez dakit, 300 pertsona batuko ziren, eta orain izugarria da, ekainaren 28 guztietan zagertatzen den, eta gazte pila bat, por cierto, ez? Eta hori ez da emantzipatzailea, horrek ez du hitz egiten gure gorputz eta lurralden buru jabetzez, ostia, nire ustez bai, ez? Eta nire ustez balio hori eman behar diogu. Beste gauza bada, que no nos sirva, guretzat ez nahikoa izatea, ez? Eta hori ere problematizatzen dugu nolabait. Ironiaz esaten dut, Hori gertatzen zaigu ondiz. Lur, azkenean hemen guzian boterea, solasten ari gara, boterea zen zuen 3. hitz, azpititulu horretakoa, eta galdera horrekin nintzen nahi nuen. Botereak badu orokorrean ezkerrean fama txarra. Zen, boterea aldi berean izaten da, opresioen nolabait ere ardatza, bakigu botere harremanak, privilegioak ezakit zer, eta aldi berean ezakit, guk boterea eskuratu behar dugu, hori aldarrikatu behar da, boterea nahi dugu. Guk hori aldarrikatzen dugu. Hasiera batean kapituluan gehiago hitz egiten dugu gatazkatz. Nolabait, boterea hitz egiten ari garenean, gure ustez, beti kokatzen dugu kanpoan. Boterea gurea ez balitz bezala, eta beti beste norbaitek, maltzur batek eragiten duen zerbait balitz bezala, ez? Eta oso kontrakotasun batean, eta iruditzen zaite, ezkerrean ere oso ohikoa den postura dela. Guk esaten duguna da, gatazka badela oso hitz, palanka, ardatz, interesgarria botere berriak sortzeko, gatazketatik ere eraikitzen ari garelako, eta hor problematizatzen dugu igual gatazkari beti ematen zaiola oso dimentsio handia, eta horre violentzia simbolikoaz asko hitz egiten dugu, ez? Zer da normaltasuna, zeri deitzen diogu bakea eta zergatik, ez? Bakean dagoena bakean utzi, gatazkaz hitz egiten dugu, eta gero beste bi ideia ditugu, ez? Batetik boterea leku guztietan dagoela, nik ere badaukat botere bat, jakin beharko nuke erabiltzen nola erabili, zer erabili eta nola graduatzen den botere hori, baina izan badaukat eta gehiago izan dezake, ez? Besterik gabe. Baina, bai iruditzen zaigula botere horretan, boteretze prozesuak oso importanteak direla. Eta hor bai, nolabait kolektiboari ere indar berezia ematen diogu, edo ezakit nola esan. Nolabait, mobilizatzea bera, talde bat izatea bera, mugimendu sozial baten parte izatea bera ere, bada botere kuota bat, edo botere bat izatea, zerbaiten kontra izan daitekeena, baina baita ere errealitate berriak sortzeko palanka bezala, ez? Guretzako boterea bada eraldatzailea eta botereari uko egitea da nolabait desirari uko egitea bezala, ez? Utxune bat uztea eta ber nork hartzen duen, pues claro. Igual beste batek eta igual okerrago datorkigu, ez? Beste modu batean, ez? Eta guretzako da normalitate berri bat eraikitzeko palanka bat. Eta hor,
bai problematizatzen dugula, gure ustez edo militantzia esparruetan kezkaz bizi dugun zerbait, edo eraitz eta bio konpartitzen duguna dela, emakumeok bereziki ere, eziak izan garela, botereari uko egiteko, oso deseroso sentitzen gara boterea ematen zaigunean, ardura batzuk hartzen ditugunean, eta zaila da, nola egiten zaion aurre horri, baina gure ustez zentroaren disputa hori edo lehia horreta joan behar dugu, eta guk ere botere hori maite dugu nolabait esateagatik ez zergatik. Subalterno berriak sortzen dituelako, botere gehiago izatea badelako nolabait, zuk hitz egitea normalitate berri eta eraikitzea normalitate berri horiek, eta gure ustez bada oso tresna garrantzitsua. Eta horrekin lotuta igual kapitulu guztien amaieran hitz egiten dugu Euskal Herriaz, abertzaletasunaz, Euskal Herriaz eta boterearen horretan Euskal Estatuaren beharraz eta nahiaz, inkluso hor desiarekin lotuta ere hitz egiten dugu estatuaz, Euskal Estatua behar ditugulako instituzionalizazio edo estatugintza prozesu batzuk botereatuko gaituzenak eta gizarte bezala eraldaketa sozialerako palanka izango direnak. Ez du ematen, baino hau guzia, oraindik ere sakonago solasten da, liburu horretan, liburu aski interesgarri honetan, erraten genuen, hau berez Wordean 40 horri direla, baina liburu honetan batzuk gehiago, aski, hementxen objektu ederra. Gureak ere badira, desira, boterea eta epika, hoxen landu dutena hemen, Lur Albizu eta Eraitz Saezde Egilaztek, kontu guzti hauek, botere politikoa, desira politikoa, epika politikan, gaurkotasun erabatekoa duten, gai guzti hauek, hain zuzen ere, pixkatala norabiderik gabe edo zakegula zehazki nora joan, edo aniztasun handia dagoen momentu honetan, pixket argitasun gehiago emate aldera egin duten lan hau. Lur, hemen utziko dugu, Barbarak eta Zibilizatuak gureak ere badira, 2 liburu hauekin, Iratzar Fundazioaren Iparrorratza bildumako, 2 ekarpen berri hauek, eta pentsatzen dut, heldu den urtean, bertze 2 izango dituzuela, ez da? Hori ematen du, Ikusiko dugu, ze bi altxor. Lur Albizu, mila esker honit. Mila esker zuei. Eta Iruñeko udaleko albisteak. Udalak Iruñean aurten garatu diren 10 proiektu eta ekimen kultural eta artistiko diruz lagunduko ditu. Kultura, arte eta sormen industrientzako laguntzen deialdiak 60.000 euro banatu ditu. Baitere 12 adingabet, Minecraft bideo-jokoaren laguntzarekin 3D auzo bat diseinatu dute coworkitzentzat, teknologia berriak eta haien 3D motore gisa hartuta. Eta Nafarroko geriatria eta gerontologia elkartek 21. Tomas Belzunegi sariak eman dizkie adineko pertsonen irudi positiboa sustatzen duten 8 lanei. Aurtengo edizioa gainera Nafarroko Alzheimer gaixoen senideen elkartea aintzatesten du, pazientei eta haien zaintzailei ematen dien arretagatik. Eta azkenik Enrique Maia alkateak Zibibox berriaren proiektua aurkeztu du, lehen eta bigarren zabalguneko herritarrei, 2024ko 3. hiruhilekoan prest egonen dena. Auzoko foroan, auzoaren hiri jarduketarako plan berezia eta Zangoza kaleko aparkalekoa bezalako gaiak jorratu dira. Gaurko bi elkarrizketetan gai sozialak ditugu, lehen da biziko horretan politikarekin zerikusia zuten gaiak desira eta bertzelakoak, eta oraingoan gaia lurreratuagoa, praktikoagoa, eta garraioarekin zerikusia duena, izan ere Iruñerriko mankomunitateak kanpaina bat abiatu du, igo zaitez Bilabesara, zehazki garraio publikoaren erabilera sustatzeko, eta guzti horretaz solasteko Iruñerriko mankomunitateko langilea den, zehazki komunikazio teknikaria den Bakarne Atxukarrorekin gaude. Atxaldeon. Atxaldeon, bai. Mil esker gurean egotegatik, Bakarne. Zergatik abiatu duzue kanpaina hau? Bueno, azken mola hontan, jabakizu, ze gertatu da, pandemia dela eta,
bueno, pues jendearen kopuruaren murrizketa ikusi dugu, eta jendea hartzen du autoa maizago, lehen baino, eta, bueno, pues, garraioaren erabilera jaitsi da. Eta horregatik, bueno, pues, igo nahi dugu dandana hori, zen, bueno, pues, hirientzako oso ona data, ja bakizu jolin, pues, agian aparkatzeko edo, pues, gauza horiek, eta beti autopilaketa ere badie beti hiritan. Bueno, pues, dandana hori saiesteko gauzariko berena garraio publikoa da. Eta horretaz aparte, bueno, pues, ingurumenentzako eta guztiontzako, gizartentzako. Horregatik, abiatu dugu kanpaina hau, eta pentsatu dugu agian lau ardatzetan antolatu dugu, ze bakagu beti, bakigu zein datorren beti autobusetara, eta bakagu lau talde, hola orotara. Gaztiak, emakumeak, gaztiak, emakumeak, eta geho, jende familiak eta geho, noizbenka hartzen duen autobusa jende hori, ez? Eta, horretan ja oinarrituta antolatu dugu kanpaina hau, jarri dugu bai edabidetan, bai bilabesetan, bertan, bai taksitan eta sare sozialetan. Hola, jendea jakinarazteko zer egiten nahian, eta jakin gainean izateko ere. Gazteen kasuan, gazteak dira gutxien erabiltzen duten sektore hori, izango dira? Ez pentsa, zen unibertsitatera juteko edo institutora eta, egunero ikusten dugu nola datorren beti bilabesa, jende ez beteta, eta, haiei dazkagu, dakagu zuzenduta abono batzuk, diana oso aproposa beraientzako. Orduan, ikasturtearen hasieran gaudenez, jende haunitzek ez du jakingo zenolako abonoa dazkagungok, eta batez ere haiek jakiteko eta pila jartzeko eta autobusa igotzeko, autobusera igotzera. Bakarne, horrek harritu da eta honde izarran duzu, jeitsi dela erabilera hori, hori ez nuen espero, hori COVID-aren gatik da? Claro, pandemian, eske beldur geunde guztiok, eta, aldi batetikan, jendia etzan ateatzen, hori argi eta garbi dago, eta bestaldetikan, beldurra bat zeon, iztugarria gaina. Orduan, askok erabaki zuten sartzia autobusa, eta bere kabuz jutia, bai oinez, bai txirrindulaz, binon beste askok autoan. Binon, autoan bakarrikan, ez auto batian lagun, baizik eta bakarrikan. Horren eraginez, hiria autoz beteta egondu da, eta garraio publikoa, erabilen kopurua jaitsi da, binon izugarria gaina. Eta adibidez, bai egon ziren diru laguntza batzuk, egon diren Nafarroko gobernuak Espainiatik etorritakoak, horrek ez du sustatu garraio publikoren erabilera? Bai, uain pixkanaka, ja, errekuperatzen nahi da. Binon uaindikan ez gaude pandemia baino leheno geunden kopuru horietan. Orduan hori berreskuratu nahi dugu, eta horregatik egiten ditugu alako kanpainak eta alako gauzak, ez. Hiru gako nolabait ere jarri dituzue kanpaina honetan, edo hiru arrazoi nagusi ez, garraio publikoa sustatzeko, lehendabizikoa bakarne iraunkortasuna, jasangarritasuna, ezta? Bai, da lehen esan duguna, ez? Autorik ez badegu hartzen, isuri horiek ez daude jakalian, ez? Eta horri esker gure aizia garbiagoa da, eta oso erosoagoa da geho kalian ibiltzia eta gozatzia. Kale edo hiri eta haize zikina baldin badego, ez da bate erosoa guetzako. Hoi alde batetikan. Eta beste aldetikan, erosotasuna eta guztien tartian konbibentzia, ez? Jende haunitz badaldi badabil kalian eta gaizki, presaka eta korrika eta auto pila bat, ez da bate erosoa inorentzako.
Estres mailak pentsatu goratuko direla hortik, gero ere asotxa egoten da, soinua izaten da bertze ondorioetako bat, gero etako txe gehiago, pues azkenean, bizilagunek entzuten dute gehiago, eta loan eta eragingo du. Eta istripuak. Claro. Jasangarritasuna beraz, zentzu nahiko zabal batean, ez bakarrik emisioak, karbono emisioak aldaketa klimatikorekin, baita ere, ez? Hori, airearen, atmosferaren zikintze hori, eta bertze kutsadura forma handitzetakoak, eta gainera hiri pilaketa bakarnak erraten zuena, ni justu etortzen ez bizikletan honat, eta ikusten dut batzuetan hilara ikaragarriak eta kasu bakarnak erraten zuena, lehenago ez ziren halako pilaketak, baina orain batzuetan izaten dira lerro batzuk ikaragarriak, eta kotxe bakoitzan pertsona bat ikusten duzu, segurazki bere beharrengatik, baina hemen sustatzen da bertze forma batzuk. Eta behar horiei erantzuteko, bertze gakoetako bat da bakarne irisgarritasuna, ezta? Bai, claro, jendia hartzeko autobusa arazorik gabe. Ze, bakigu jende batzuk badutela zailtasun batzuk, horientzako azkago gauza batzukinak, adibidez, prezioa, horri begira azkagu abono batzuk, prezio batzuk berexia dienak, eta gainea, zuk esan dezuna, nola bakago murrizketa batzuk, prezioen murrizketa batzuk Espainiai esker eta Europai esker, eta horretan ere jasartu geha. Eta, geho mugitzeko zailtasuna dakaten jendeantzako ere, bazkagu beste gauza batzu jarrita bilabesetan bertan, barrenian, adibidez, bakizu nola, zuzartzeakoan beti dakazu tresna bat hor jartzeko txartela. Jarri dugu txartel hori, tresna hori atzeko partian, jendia sartzeko zuzen-zuzenki gurpil, aulkitetan eta tikatzeko zuzen-zuzenki beraiek. Así que, gauza horiek egiten nahi gira ere bai, eta horretaz aparte, betikua, bai app bat dakagu jakiteko zenbat jende etorriko dan urrengo autobusian erabakitzeko zuk hartuko dezun edo ez, bildurragatik, hori esan duguna leheno, geho maiztasuna, aber noiz etorriko dan, eta noiz etorriko dan urrengoa, eta dandan hori, eta geho, oaintxe bertan lantzen nahi geha, txartel horiek nola kargatzen dian app batzuk edo webguneren bitartez nola kargatu eta halako gozak, eta duela oso gutxi atea da txartelen bidez ordaintzeko beste erabat. Así que, pixkanaka horreatzen egia. Beraz, tu bilabesa app, okerazpanago, horre izango dugu, informazio guztia, traiektuena, baitere erratezunen, nik ezakien zenbat jende etorriko den, autobus horretan, jakiteko hor sartu nahi dugunez, edo hurrengo hori itxaron, edo oinez joan. Hoi jarri genuen pandemian bertan, zen, lehena aipatu duguna, beldurragatik jende askok etzun hartzen bilabesa, zen, ikusten zuen beti jendez betetatze hola, eta, etzan hau sartzen. Orduan, jarri genuen tresna hori jakiteko zenbat jende datorren zu esperoan zauden bilabesa hortan, eta, erabakitzeko zuk, zeuk, hor sartutzean edo ez, edo bestela urrengoan sartukotzean. Así que, da bildur hori bastartzeko nolabait. Eta bertze modernizazio arranduzuna, debitu txartelarekin ere orain ordaintzen aldena, leheno etzen ordaintzen algorrela. Ez, leheno etzan posible, bakarrikan bageneukan garraio txartela, eta geho, txamponekin edo, eta guain posible dezu ere, banku txartelakin ordaindu, eta bakizu nola beste kanpaina dagoen ere aurkalian dela eundakin kanpaina hori, jartzen nahi geha edukontzi berri batzuk, eta edukontzi horiek irekitzeko erabiltzen dugu txartel hori. Txartel horrekin ere posible dezu garraiotan ibiltzia. Así que, badie gauza batzuk. Txartel bat biendako, beraz? Eta txartel hauek oroitarazia ezagun, errekargatzen aldire puntu handitzetan, ez? Bai, errekargatzeko lehendabiziko aldian beti leku konkretu batia. Normalian izaten die ogikenditan edo bestela, beste puntu batzutan. Binon gehoia, badakagu beste app bat, dala rekargatu app, rekargatuk,
Eta horretan, pues, telefonoren bidez, rekarga itxeko aukera ezo. Dena komodidadeak beraz. Bueno, a ber. Ari zarete horretan. Eta bertze hirugarren gakoak, kasu honetan, bakarne zen segurtasunarena. Segurtasunarena ere, saiatu zarete hori sustatzen edo hori kanpainaren barruan sartzen. Claro, batez istripuari begira, ez? Pues, autopilak eta baldin ja bakigu zer gertatzen den hirian, eta hori saiesteko pixkat, pues, kendu nahi ditugu auto horiek, eta jende guztia sartzen baldin bagea, pues, bilabesetan, suposatzen da, auto gutxilloia ibiliko diala hiritan. Horregatikan, pues, segurtasun hori nahi dugu mantendu, eta gure segurtasuna ere eskaini nahi dugu, zen, bakigu adibidez, kutsadura ez izateko, edo COVID kutsatzeko aukera ez izateko, ez? Garaian hontan egin ditugu gauza pila bat, garbiketa bereixiak ez dakize bakize, jendia segurua sentitzeko eta erosua sentitzeko. Binen horretaz aparte, gabeko zerbitzuan, ja jarri dugu beste zerbitzu berezi bat, emakumentzako bereziki, ez? Zen, arazoa badie, Iruñan zorionez ez gehiegi, binen, segurtasun hori begiratzeko eta jendia erosua sentitzeko, batez neskak eta emakumeak, jarri dugu zerbitzu berezi bat, eta, sartzen baldin bada neska talde bat, edo emakume talde bat, edo bat bakarra sartzen baldin bada, eta nahi baldin badu geldialdi bat egitea, binon ez ohiko geldialdi batian, geraleku batian, baizik eta bere hautatutako beste geraleku batian, eskatu dezake gidariari, eta beste lekuan jaitsiko da bere etxetik gertuena, ez? Así que, hori ere jarri dugu, eta jendia pozik dago horrekin. Adibidez, asteburutan ateatzeko, edo joebintxo, ez? Halako gauzetan jendea erosoa ez sentitzeko. Baina kasu horretan, nolabait ere da erabiltzeko kasu espezialetan, hau da, insegura sentitzen zaren egun batean bereziki, ez dakit, beldur berezia duzun egun batean, nolabait ere salbuespen bezala erabiltzeko, edo ohikotasunez? Bai, ez da salbuespena. Hombre, normalian ez dugu erabiltzen zen, hirian argitasuna dago eta segurtasuna handia dago, hori esan behar dugu. Binon, batzutan, auzo berrietan edo halako lekutan, oraindikan iluntasun oso dago eta jendia ez da oso segura sentitzen. Orduan, neskak eta emakumeek posible dute eskatzia non jaitsi eta hori erabili. Beraz, segurtasunaren hirugarren ardatz hori, eta hortxen kanpaina hau, igo zaitez Bilabesara, hiru ardatz horietan irisgarritasuna, segurtasuna eta iraunkortasuna. Azkenean garraio publikoaren inguruan txirikordatzen dira 11 elementu, mugikortasuna bera delako gure bizitzen zati zentraletako bat, eta beraz, handiz badagor egiteko, ulertzeko. Eta gainera, akitzeko, bakarne, bada, 30ko abonu pertsonalizatuaren historioi, bediko menik dela oroitaraztea, batez ere orain, erraten zen bezala, ikasturte hasiera delako. Claro, betidanik izan du da, ez da gauza berria, binon, ikasturtea ja hasi da, eta ikasle asko erabiltzen du autobusa, eta, animatzeko pixkat, bakago hori, abono hori, eta geho jakin behar dugu, edo gogorarazi behar dugu, oraindikan prezio murrizketa dakagula, binon guztiok, ez bakarrikan ikaslek, guztio dakagula murrizketa bat, abendura arte, momentuz, agian urtarrilatik aurrera ere, oraindikan izango dugu, binon momentuz abendura arte izango dugu murrizketa hori, orduan, merkiagoa izango da, garraio publikotan ibiltzia eta, así que, hemendikanen gonbidapen bat, ez? Zerbait berezi egin behar da bakarne hori laguntza hori izateko? Ez. Integratua dago? Ez, Bilabesa hartu eta kitxo.
Eta, bueno, txartela izan behar duzu, hoi nahi eta nahi ez. Bino, bueno, hoi ja erabiltzen, ja, bakazu, ja, automatikoki murrizketa hori. Txartel personalizatua? Edo arrunta. Edo arrunta. Bai. Binon, garraio txartela, hori bai. Osea, adibidez, banku txartelakin murrizketa hori ez dezu izango. Bueno, badakizue, ikusten bazaditzue bakarnek kotxean, zuek bakarrik. Orain ez dago arrazoirik ez hartzeko bilabesa, igo zaitez bilabesara, hortzen ba Iruñerriko mankomunitateak atera duen kanpaina, erraten genuen bezala, ba hiri iraunkorrago bat, jasangarriago bat egiteko, zerbitzu gero eta seguruago bat delako, eta gainera irisgarritasuna gero eta errexagoa delako. Hementxe genuen, erraten genuen bezala, Bakarne Atxukarro komunikazio teknikaria, Iruñerriko mankomunitatean, hementxe utziko dugu. Bakarne, mila esker ondit. Eskerrik asko zuei. Hauxen dena gaurkoz hemen magazinean, asteburu ona pasatu eta astelenean hemen ikusiko gara berriz, badakizue, hartu zuen Euskaraldiko txapak, hau bizi edo belarri prest. Hurrengo arte. Ela sindikatua. Bueno, lehenik eta behin gure babesa adierazi nahi diogu joan den asteazkenean 121 errepidean lanean ari zela hildako langilearen familiari eta baita ere haren lankidei, Asfaltos Biurrun enpresako lankidei. Eta hortik aurrera salatu nahi dugu, aurten honezkero badirela 19 Nafarroan lan istripuan hildako personak, hauetako gehienak prekarietate egoera larrian ari zirenak eta inolako segurtasun neurri egokirik gabe. Datu ofizialek ere esaten dute nolabait Nafarroan prebentzioa ez dela egiten edo egiten bada paper hutsean gelditzen dela eta hori gertatzen da enpresei asko zerrentagarriago ateratzen zaielako nolabait legea ez bete eta isunak ordaintzea benetazko prebentzio eta segurtasun neurriak hartzea baino. Orduan gure galdera da egoera horren aurrean zer egingo duen Nafarroko gobernuak, orain arte bezala segituko ote duen nolabait patronala saritzen elkarrizketa sozialean, edo berriz ere langilei dei egingo ote dien arduraz jokatzeko. Guk uste dugu ezbeharrei aurre egiteko gaia nolabait ardura kontua izateaz gain borondate kontua ere badela, eta zentzu hortan eskatzen duguna da Lan Osasun Institutuko eta Lan Inspekzioko plantillak bikoiztea, Nafarroako enpresetan ematen diren segurtasun eta lan baldintzak, eta batez ere administrazio publikoak berak azpikontratatzen dituzten obrak eta lanetan ematen diren baldintzak behar bezala kontrolatzeko. Donestebe inguruan egondako lan heriotza. Hemen gaude ez da kasualitatea hemen egotea, ze Nafar gobernuak esleitako lan batzuk dire, eta bai azken lan heriotzaetan eta bar salatu dugun moduan bai enpresak, baina baita instituzioek baduten ardura ere, ez dutelkoz benetan bitartekoak paratzen enpresei behartzeko bete araztera arauek, kasu honetan zehazki ardura are handiagoa da, erran bezala Nafar gobernuak esleitu dituen lan batzuk direlako, eta gainera, are makabroa da, berez direnean lan batzuk, Nafarroko puntu beltz den N121 errepidea, behin mina gehiagotan hemen egon behar izan du gara lan heriotzak salatzen bai initinere izan da edo garraiolarienak, kasu honetan, horiek gutxitzera edo horiek ekiditira bideratutako lan batzuk bertze bizi bat erami dute aintzinetikan, eta hori onartezina da. Eta bertze buelta bat are larriagoa bilakatzen duena egoera honek da gorpua hor bertan egonda, estalita 100 metro eskaxetara lanak aintzinera segitzen zuten, ezer gertatuko ez bazen bezala, eta arauak bete eta bitartekoak paratzeaz gain ere erramarra da lan pedagogiko bat egin behar dela, eta hau ez dela normaltasuna.
lan istripuak ez dire normalak eta tamalez aurten eraikuntza arloan ematen ari diren heriotza kopurua, bai erorketak eta bar, ekidingarriak denak modu agitz sinplean borondatea egongo bazen, normaltasunaren barrenin sartu dire, paisaiaren zati bat izango baziren bezala, eta asteazkenean heriotza egondare lanen segitu izana, horien adierazgarri bat da, eta modu berean salagarria. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.